Bueno, ba, oso pozik hementxe berriro ez egeten lortutako zilarrezko dominakin. Aurreko urtean bertan ere urrezko domina lortu genuen, munduko errekorra ba, hautsi genuen, eta urten ere, ba, bueno, denboraldi internazionala oso ondo hasi dugu berriz, zilarrezko domina ez egeteko pista emblematiko honetan. Eta, bueno, ba, ia esan vibrazio oso onak denboraldi berri honetan, eta, bueno, ba, hemendik aurrera, ba, Europako txapelketa prestatzera, hiru aste barru izango dela Serbian, eta, bueno, ba, konfiantzo osoarekin, ba, berriz ere han dominen lehian izateko.